Kaixo denoi hementxe gaude beste behin Leartibain eta Mutrikun aste osoan gertatu diren albisten nabarmenak errepasatzeko. Gaur maiatzaren 24 da eta hasi egingo gara. Lekeitioko Potsuak martxan taldeari jarritako isuna kendu dio herrizaingo sailak. Emakume baten hilketa salatzeko elkarretaratzea baimen barik egiteagatik ipini zion ertzaintzak isuna taldeari. Arartekora jo zuten eta orain arartekoak isuna bertan bera geratu dela jakin eragin du. Elkarretaratzea egin zuen Lekeitioko Potsuak martxan emakume taldeak 2012ko maiatzaren 11an emakume baten hilketa salatzeko. Ez zuten baimenik eskatu. Izan be garai hartan Lekeitioko udalak protokolo bat onartu zuen. Protokoloaren arabera emakume taldeak eluke baimenik eskatu beharrik edukiko gisa horretako elkarretaratzeak egiteko, baina taldeak ez zekien pauso bat falta zela protokoloa onartzeko eta udalak be ez zuen hori argitu. Maitane Larrauri Lekeitioko alkateak gertaera gaizki ulertua izan zela esan zuen. Bada elkarretaratzea egin zutenean, ertzaintza agertu eta laukide identifikatu zituen. Laukide haiek isuna jaso zuten. Horren aurrean taldeak arartekora jo zuen. Orain, urte bat beranduago, arartekoak herrizaingo sailagaz berba egin ostean, isuna bertan behera geratzen dela jakinarazi dio Potsuak martxan taldeari. Urtza Alkorta preso ondarrutarrak jasotako babesa eskertu du bideo baten bidez. Eskerrak emoteaz gain Alkortak Ondarrako herri eta zubi harresiekin beste garaipen txiki bat lortu dela esan du. Senideek bizitatu dute eta Alkortak ondo dagoela esan die. Atxilotu eta kartzelaratu aurretik Urtza Alkortak askegunean grabatutako bideoa zabaldu dute sare sozialen bitartez. Bideoan herritarrei bide beretik jarraitzeko mezua helarazi die. Euskal Herria, bideo hau ikusten duzuenin, ja kartzelan egongo banaz be, Soixonak lortu dou, beste garaipen txiki bat lortu dou, Ondarruko Alamedan. Zubi arrezixaz, Ondarrunen jouen, Euskal Herriko herri diferentetatik etorri dan jentiaz, en jouen herri arrezi barri honeaz. Donostin azizan, Ondarrure etorrire, Donostitxik Ondarrure eta Ondarrutik Euskal Herri guztire. Hauxe da bidi, danon hartin lortuko eta einen berdou. Kartzelak utzitzeko sasoide, beste lagun bat gexaua ezin jogun hartu kartzela eruti. Danon hartin lortuko. Haupa eta eskerrik asko benetan, emondako laguntza, babes, danatxik benetan, zeuek baik hau ezin izango zan. Eskerrik asko danoi eta laster arte, jotake! Bestalde, terrorismoaren kontrako elkarteak Espainiako fiskaltzari eskatu dio bildu eta sortu legezkanpo usteko prozedura berehala hasteko. Elkarteak esan du, tamalgarria dela bilduko eta sortuko ordezkariek Alkorta babesteko zubi harresian parte hartu izana. Bide beretik, Ondarroako gertaera edalontzia bete duen azken tanta izan dela esan du. Berriatuko Mendibarren frontoiak bestelako itxura edukiko du hilabete barru. Frontoiaren atzeko eta aurreko hormetan harria biztaratu nahi du udalak eta ondorioz hilabetez frontoia ezingo da erabili. Lanak astelehenean hasiko dira. Datozen asteetan erabiltzaileek ezingo duten Mendibarren frontoia erabili. Udalak frontoiaren aurreko eta atzeko hormak aldatu nahi ditu eta azpian dagoen harria biztaratu. Hori dela eta frontoia itxita egongo da berritze lanak amaitu arte. Lanak astelehenean hasiko dira eta ondorioz frontoian egiten diren ohiko ekintzak leku saltatuko dira, zesta punta partiduak esaterako. Lanek hilabete iraungo dutela aurreikusten du udalak. Proiektuak 20.000 euroko aurrekontua dauka, gutxi gora bera. Lekeitioko udalak Playa de Ondarzabal ontzi museoarentzako alternatiba bila dabilela esan du. Ontziaren egoera txarra da eta segurtasuna bermatze aldera bisita gidatuak bertan bera lagaditu udalak. Eusko Alderdi Jeltzaleak ontziaren oinarrizko mantenua ez dela egokia izan kritikatu du. Playa de Ondarzabal ontziaren egoeragaz kezkatuta dago Lekeitioko udala. Izan be, ontzi museoaren egoera ez da ona eta bisita gidatuak bertan behera laga behar izan dira.
Udalak hainbat bide zabaldu ditu ontziaren biziraupena ziurtatzeko. Bada Donostiako Untzi Museoari eta Bilboko Itsas Museoari be eskaini dio ontzia udalak. EAJak eskaintza hori herritarrei galdetu barik egin izana kritikatu du. Udalak dio ontziari egin beharreko azterketak egin zaizkiola eta aurten be egitekoak zirela, baina ontziaren egoera txarragatik ezin izan dutela egin. Aurrera begira bide desberdinak aztertzen jarraituko dutela esan du Lekeitioko udalak. Mutrikuk herri barruko autobusa edukiko du ekainaren 17tik aurrera. Arrate Uranga Mutrikuko alkate ordeak herribusa herriko puntu ezberdinen arteko konexioak ezartzeko baliagarria izango dela esan du. Momentuz herritarren proposamena jasota, herribusak abendura arteko zerbitzua eskainiko duela baieztatu du udalak. Ekainaren 17an, Txanbolingo biribilgunean hasiko da martxan herribusa, goizeko 8:00. Eta horrela jarraituko du egunez egun asteleenetik barikura abendura arte. Herribusak 10 geltoki edukiko ditu eta osasun etxetik 2 aldiz pasatuko da. Bidaia bakoitzak 50 zentimo balioko ditu, baina 5 euroko txartela erosiz gero beherapenak egongo dira. Autobus zerbitzuak 27.000 euroko kostua edukiko duela jakin eragin du udalak. Martitzen iluntzean aurkeztu zuen udalak herribusaren proiektua eta herritarrek proposamenak egin ahal izan zituzten. Eta asteburuari dagokionez asteon antzerkiak eta erromeriak izango dira nagusi. Bada bihar Lekeition eta Mutrikun euskal erromeriak egingo dituzte herritarrek. Markina Semenen ostera gaur hasi eta bihar arte antzerki topaketak hartuko dute asteburua. Batean eta bestean ekimenek jende zabatuko dutela aurreikusten da. Baserritarren arropa prest dituzten Mutrikun eta Lekeition, izan be urtero egin modura aurten be euskal erromeria egingo dute herritarrek. Lekeition zaletsuak taldeak antolatu du ekimena eta Mutrikun gure ametsa dantza taldeak. 150 dantzari batuko dira Lekeition eta 100 Mutrikun. Markina Semenen antzerki azblai antzerki topaketak egingo dituzte. Bada gaur eta bihar antzerki tresnak ikasteko ikastaroa egingo da, eta antzeslan bibe egongo dira gaur eta bihar. Gaurko zauzi izan da dana eta albistegiak amaitzeko zorion agurrei egingo diegu tartea. Beraz jarraian aste guztiko zorion agurra ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikoan barrero bezuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue hitzaren papereko edizioan eta webgunean be informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik asteburu neuki eta datorren astera arte. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako. Zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera. Aita mata senideak zorion zuzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera.